prosa didazitako poemak. Baina, pasan izua, irazte baten eskutik pasatutakoak ez, eta pertan baduak, gato izen aduna, pastela ditzen dena. Eta hor dutatzen du, baina, batzen paseoan, Paris, kanpo aldeko, muño aldera, eta nola zerbat kostan zitzaian igotzea, baina ze ederra, elurra, elurra, zegoen, eta ze maravilla, Paris, natura, zegoen dago. Eta kontatzen du, batean, nola muñoan ekatuta, eta zorio zu da gola, ba, eta zen nago ikuska bat jamu. Azte eta hori ajaten, eta burritzen zaio, mutiko zikin, pobre, eta mosetu bat, nomeran, eta burritzen zaio, begira, begira, bere hogia, zatitzen du hogia, eta ematen dio hori ikuska. Eta esaten du hori berrez, hori ikuska ematen dio momentuan, entzuten dura mutikoa, susurraka, esaten, pastela. Hogiari pastela da izan dira. Eta, justo ematen dio pastel hori, hori hori, eta mutikoari abertzeo kontinikatea, beste mutiko bat, eta zen dira borrokan, hori hori non jaudu, pastel hori norentzako dira, ez hori kontatzen dugu. Kontatzen du poderrek eta bukatzen du oso era erregan diartuko izuen borroka hori kontatzen. Eta eskurik esku zebilen pastela eta une horro zebilen batean poltsikotik bestearen da. Baina arase aldatzen zen haren neurriare, alik eta azkenean nekatuta atxa handiturik eta odoletan jarraitzeko nekatu hori zeudelako borroka eten zutenean, jadanik ezen geratzen egia esan, borrokarako motibo handiekin. Ogi puska ez baitzen papur besterik. Lurreko ondar aleekin nazitako ara. Horrekan azten dira, eta ogi gara paste bat zen batu bat zen du. Ondar artean papur bihurtuta. Bueno, nire ikustatzen zen, pasatizo hori, erakusten du erako hitz bakar batek, nola hitz bakar batekin, idazte batek, ogi autatutako iran hitz bakar batekin, nola, egin dezakezu, kronika sozial ikara bat, ez nola, zapalkuntzan oinarrituta dago Paris, Flamante, Dandios, eta zaten dunean paste bat dut hor, eta Baudelaire ez dut dunean ez dut pastela. Honek erakusten du, ze horretan bizi den mundu. Ba, horre egiten du kronika soziala, da kazetaritzatik oso urbilekoa. Eta uste dut, pastela esan dunean, hitz bakar horretan, hor, dagoela bide dutzea, edo muga, justo kazetaritza eta literaturaren artean. Hitz bakar bat hasi da kronika bat egiteko, bai idazkera bintzako, bai kazetarientzako, topatzen duenean, bai gitu. Mundua zigatzen duen berriz dutxoa, baina ez da guztiz berdina kazetaritza edo literatura erriz, bodelen, pinten erdi, aparte ez da oso zigatzekoa. Eta abserta eta edaten zurtiko bat. Eta zaparte. Ez da, sozietzeko idazlea edarako besterako ez, eta ez zizara fidatu guztiz idazle bat eta zorratu kasuetan. Ze izan daitezke, beretan, mutiko pobre, posetu, zikin horrek esan izan da, pastela, xixur, maka. Baina ez zindu guztiru jakin, ez zaten konbentzio literario bat, ez zaten berak pentsatu dut, ba, begirekin ikusi duela pastela hitza, mutikoak esan duela pastela begirekin, eta berak zendu, ha, esango dut xuxurrak esan duela. Ez ditzatek da, ekatu izango esan dezatun, bere literatur aldean, baina ez ingara guzti izkidatu, poder errez, beste gogoratzen badugu, irakurlea, kiretzat, eta nahitzat hartzea zaparti publikatzat ere hartu zuelako, orduan ez da oso kiretzekoa. Poder errez ditzat, erriarekiko, edo gertakariarekiko. Noski, kronika bikaina da, eta perfecto deskribatzen du, zer zen Paris, gara jorretan, eta zer zen Mosera, bizitzea, orduko Parisera. Baina zeiko guzi hiru jakin, benetan hori esan dut zuen, mutikoak edo esakarazio bat izan zen. Eta hor dago mundu horretan hori guzti dut, kazetaritza eta literaturaren antzeko, ba, bide gurutzea dira, ze... Idazleari nekoa zaio egian zekotasuna, eta esan dut zuen. Baina kazetariari eskatua zaio egiazkotasuna, baina hori ere ez da egiaz. Eta hor dago, bide gurutzea, hor dago ez. Idazle batek kontatzen duena egiaren antza izatea hori da balore bat. Baina kazetariak ezin du kontatu egiaren antza duen zerbait. Naizik eta kontatu behar du bakarrik xuxirunaka pastela esan duela, baldin eta mutikoak pastela esan.
Hori da, nola, muga esan ezagun, eta gua oso laborantzua da. Erratik beti goratzen daiz, aipatea horrein eskatzen dizutelako. Da, idazia zer eta kasetaria zera, zein da muga literatzea eta kasetaritzaren artea, hola, kafe bat hartzea, eta beti zutzen. Eta beti, bat, dukia beti zer zer, ateratzen, eta beti goratzen daiz, Robert Lasalten, kasuarekin Robert Lasalt da, Manfaisen Alturas, Kalifornian, eta izan Reno, zeku bat duetan dena. Baina, gurasoak zitu zube dutarrak. Eta Euskal Jatorriko diraldetzat, zuen bere burua, eta besteak beste, irurogeiko amarkadan estatu bat dutan gabatzen Euskal Diasporaren bizkundean, eta ez zen bubatea, eta protagonista, eta batez ere, bere novela, dela Sweet Promise Land, inglesez, konotazio bibliotekin, eta euskaraz irakurri daitekeena bi itzulpenetan ez oso bibliotekin. Dominik hartzain siberutar bat nebadan, edo aita hartzaina zen, bi titulu horiek dira. Ez dute hartzea den liburuan kontrakiko, baina gudareko esplikako eta komentarari da oso komentarari da literatura da, baina dago autobiografiaren muman, kontatzen du bere aitaren bizimodua, eta bere aitaren itzulen harrakona, oso polita, eta horrek baita ere, Euskal Jatorria, Estatu Batuta, norrez horre. Nasmas horretak kokatzen du bere testua, baina idaz bere esegatzi zuen hori, eta egin zuen barik ere bat kasetari gila, eta nahitu zen nahi bez, nahi egon nahi grafike, eta hainbat artikulu bat zizitu, zautzen zituz bat proiektu zizitu bat, ez baita zizitu, hainbat artikulu Euskal Herria dikonuz. Eta Euskal Herria egineko bide joritako batean, hori ez ontatzen du, Miranderekin nola pasatzen muga, eta Miranderekin nola muga pasaduretik esan zuen, bueno, Donosti juntatuko gara, eta, bueno, horako pasadizu batzuk ez. National Geographic-erako idatzizun beraz, kasetari lanetan, beste beste Euskaldunei buruz, idazteko. Baina idatzizu ez baita ere, esenako bai buruz, ibilizaino Amerika, kronikak idazten, eta kontatzen du berak ere bat ez zioten ez, idazun eta kasetari izatearen arteko diferentzia zintzen, azkeneako parada zuen teknologia bat, erantzuteko galdera horri, eta nik beste nire horrek nire da dut. Travels with the Royal, deitzen da bere bizitzen den liburua, eta bat kontatzen du, zer gertatu zintzen, National Geographic, esplikatzeko literatura eta kasetari izatearen arteko mugazen. Hasi zuen artikulu bat, parrafoekin. Artikulu batean, lehenengo parrafoa da artikulu osoa. Pelikulak esaten dute. Lehenengo sekuentzian kamara tiroan kontatu behar dela pelikula guztia, bueno, ba, artikuluetan izan dut, lehenengo parrafoa kontatu behar dela artikulu guztia. Ruidatzen den teoria, esaltzen dut dute. Hau idatzen zuen, National Geographic-erako berak. 1989-ko, bueno, igual koma gaizkio da dela. Mila bosten da horita emereziko negoa maila aldeko egun batez, Fray Marcos de Niza, fraile esploratzaileak mendi batekin duelira jarri eta urrunean zibola izeneko fabulazko hiria ikusi uste zuen. Nire ustez, kristal, lehenengo parrafo, perfecto bat, oso ederra, kontatzen du fabulazko hiri bat, bueno, datuekin, zena bizenak, oso ongi. Deitu zieten, National Geographic-ekoek, ze National Geographic-ek, abiatzi zuenean, bazuen talde bat, proiektu bat izango du segure elkin murritzagoa, bazuen talde bat, txek, edo egiten hau da, okatu guztiak, zigurrak, zehatzak, konfide, zeta da dela ziokatzen duen talde bat zegoen. Eta deitu zuen, talde horretako buruak, aser. Txane, zer egon gara, irakurtzen, artikuluak, eta bat dela osa batzu, eta zitugunak argin guztiak. Ez gaude ziur, egun gara Fray Marcos de Niza horren egunerokoak irakurtzen, eta ez gaude ziur negua ote zen. Eta ez gaude ziur mendi bat ote zen bere tarraia hori. Robert Lasalt, idazlea? Ah, bueno, Lasalt. Bajarri berdean negua maila aldeko egun batez, jarri negu eta udan arteko egun batez, eta mendi bat etik behar, muño altu bat, beti. Muño, ez muño, ez mendi, muño altu bat. Ya está. Vale, National Geographic-eko erdizien grazia zipitzik egin, asuntoak esan zuen, ez du barren, eta da matzagun bi aste, zifrak nahian, haberze egunetan izan zen, eta haber mendin hori zen, haber minioan zen,
ez etorri horrein zure literatur izetxiali. Orduan, hori izan zen kontrarroposamena. Azkenean esaten du Robert Basalde izan zaren pare. Ez eta izan ez bat entzat ez beste antzat. Mila usten dagoetan meritziko nego amaiera aldeko egun batez, bihurtu zen, mila usten dagoetan meritziko udaberri egun batez, nonbait lortu zuten zelatzea zelaren eta nibili zen inguru hortan, eta mendi batetik lehorrean, esploratzaileak altura batetik. Bueno, txorrada bat direnik, imaginatzea, ze bat jende egon den esaldi horiek zuzentzen. Iruditzen zen hor, dagoela, idazte baten eta gazetari baten arteko diferentzia. Idazteak ikusten badu muño bat, eta gustatzen zio hori hori mendia, ez du behar zuen, esateko mendi bat, edo haren, nahi bat edo du mendia eta hori izan, baina esan ezak mendi txiki bat, edo muño altu bat, edo egin dezake, idaztea da soberano bere testuetan, esan dezago. Eta gazetari aldiz, dago erabat lotuta muñoari edo mendia, ez muño bat dut bat ezin du mendi bat dut esan, ezin du mendi bat bat muño bat dut esan. Hori da, muga zehazki argi ikusten den momentua ez. Egiatzeko tasuna, ezberdetzeko, egiatzeko tasuna, gazetari edetzeko. Baina hori denun da, ez dut dut horrean gazetari izan, zibistiko ki edo zer dela posible. Azienan testu bat, segurazki, hori bat duzu bezuek, itzarmen arena, irakurleriko itzarmen bat, egiten dela, ez badatera horrein jokio bat, itzartan egiten dela. Azterek ere argiko du, segurazki, irakurlean egiko itzarmen bat proposatzen da testu guzti, eta lehenko parako horrek egiten dira horretua. Horre zartzen detako, testu hori irakurtzeko instrukzio gira, esan dezagun. Hau da, kontatuko dizu dara, eta hau horren behar dago prozesu, zehatzineaz, adibidez, bazen behin, azten bat bada testu bat, perfektamente dakigu, kontaira, ipuri, tipokotu ezer kontatuko zaigula. Azten bat bada, atzoko atzoko izkripua irriko aldezarrean gertakaria jaso zen, koma, koma. Badakigu albiste formatuan modela, eta espero dugu hor kontatzen dena beretan gertatu izan, gertu izan, ari bertxio bat kontatzea. Soneto bat, tabertu bat zaigu, badakigu, ez dela fantasia dosi bat zertekin joago dela, ez dela animatu beharko dugula, eta hori da itzarrena, ez. Gazetariak itzarmen guzti horiek eskura ditu, esan duzu bezala mugako genero bat da, eta erabili dezake, administrazioko hizkuntzaren tarta batzu bezenak egin dezake, gutxi horrela edo zer, beti ere, hori naiz, informazio dutxe ematea zara guko genero, eta nola, bizte baten, inorrez da hasi behar, bazen behin berazte. Funtzio argiko testuetan izan, beste funtzio laguntzioak horretan, dintezak edo zer, bat, baldin eta beti ere, itzarmen hori argia zartzen bat duen badu. Salgo espera, editarra bat duen bat zera. Erabilera bat duen badu, bazen behin erako joera, argia dena zidean nioen erako gari, parrafo honetan, estilistikoki, erabiliko du, kontainaren eskema, kontatzeko zurit, bale. Hori ez dugu hola idazten, baina hola idazten da, itzarmena, errespetatzeko ez dugu. Ulertzeko bien, testo egin mundurrek, adosteko zeiten aien arteko soka ez. Errezala kasua, minioa eta mendia erenean, bueno, erreza. Gutxe gura bera errezala, ze, bueno, mendi bat edo minio bat, badaki guzer den, edo adostu dezakegu, edo norbait egizatu bat minio bat du bat, pentsatu dezakegu mendi txiki bat esan nahi duela, hori ez da problema. Eko konpartigarria delako, da nik esaten bat dut muño bat dagoela Bilbo kanpo aldea zuenean, mazket ezkete Bilbo kanpo aldean muño bat dagoela kontrolatzea, hori dut, bueno, ez dago, engesteko arazini. Arazo handia bada, nirez, kontatzen bat dut, nik, artikulu baten, nire elkarrezketatu gari malko begiak puztu zitzaizkion ez dakit zer kontatzen ari zena. Hala izan da, edo hala hil dituzen. Hor, egon daiteke, ez da inkompartibak eraz egon momentu zehazatzen diguruzari gara eta ezin da inor bueltatu goreikoz momentu horretan. Ezin da, Juan, eta esan bai gazetari aurra konzertu da ikusi zuen gauza bera ikusiko dugu posible. Edo beste, modu batera esan da, modele ritmak argitzen duen pastela hitza nola jakin dezakegu horrik adetzen duzten. Hor dago ya, modele realitatea batzuk, ez direnak oso konpartibak dira.
gara, zuen dena fase ez dela dibidez. Ordu, praktika konturen gantik, kasetariak beti euki behar du, txan ezagun, irakurrearen lorratzak aurretik sumatu behar ditu. Zer, berak, dabilen kabeetan, topatuko du irakurrean. Zun ezagun, berak ikusten duena, topatuko du irakurrean, izango dira bertxe diferenteak, izango dira abertxagoak, oazte izatu da gozak dira bestea bestean, baina daude, errealitate berdina konpartitzen, idazlea, kasetaria, eta irakurrean. Idazlearen kasuan, idazleak eraikitzen dio kalea, egitzen dio gundia irakurreari, eta hori idatzeko sartzea, itzarmen batekin, baina idazleak erabakitzen du nolako den dibertsio hori. Bera dobe, genero ibridoak, eta Arkaitz Karno, que desinuratzen duenean Manol, bai bilgatu du kontu gundia goarekin, desinuratzen duenean, ez dakit, txuzko dragoi gunda batean, erorketa donostiak dira. Eta diferentea da, baina beti ere idazleak erabakitzen du erabatea. Irakurreak aitortzen dio gaitasun hori eta sartzen da bere munduen. Arazo bat izan daiteke, gauza hauek ez mundu konpartigarriaren ideia hau, elementu konpartigarriena, minioa, mendia, irudipen hau darako, errezero darako, badoela murrizten konpartigarria den denaren esparra. Azalduko dut izan, eta gogola, bai, dut izan baita seria, baina ez momentu dut dugu baita, eta nik ere dut izan dut. Badoa, adibidez, Glenn, esan dezagun, ez? Egun kalien azal bat hartzen zen leio bat egin. Munduari lehenatzeko leio bat esanitzen du periodiko baten portal. Horregatik, egunkariko lehenengo edo bigarren aldean, jarri gizero zumeroa titularrea, zer ezen erakutsi ere mendik Euskal Herria ikusi duzu. Ez da hilo mendik Euskal Herria osoa ikusi duzu, eta zumeroa kornisteak portadaria. Eskaitzen zuen lehio bat, esin fizikoa, irekia ikerena, eta eskaitzen dizuna ikuspegi bat. Zer ertatu da, informazioa kontsumitzeko ohitura galdatu direla, eta lehio hori, ba, lertu dela mila puskatan. Horain, lehio hori hor dago, baina guk ere ikitzen dugu gure lehioa hemengo eta hango referentziekin. Ez pikatzen dugu informazio pixka batena, pikatzen dugu guzti informazio pixka batan, pikatzen dugu guzti informazio pixka batan, eta guzti horrekin, fragmentu guzti horiekin osatzen dugu alako kaleidoskopio bat, ez? Ez dago, ja da, lehioaren marko hori lertu da bien zatitan, eta hola da, ez dira, ez da, ikonbetezen espantuka erratez, txaloka, baina hori erantzatu da. Iri batekin esatearen esan dago, obligarri mendean, kafe tertulia bat dikoa zen, esparru bat, gaur egun kafe eta mangarria da simboloa. Oda, bagoaz, bere iPhone-arekin, edo egutzen bat nolatzen dugun, ez gauza primatea horrekin. Ba, bagoaz, erekin, eta gure kontuetan, gure guk aukeratetako informazioa bilatzera, guk aukeratetako gaietan, gure intereseko gaietan, eta ikusten dugun gure mundua hori gari euskotik, fragmentatu bat ez da gaietan gehiago. Horrek da karna da, ba, bueno, alde batetik askatzen gaituela, lehioaren marko horretatik, esan ezagun, baina eta berean, askapen itxurako egintza horren atzean, benetan amintzen duena, obviamente, berriz ere sorpresa, merkatu ara bat dira. Hau da, guk zer kontsumitzen dugun, nola ikusten dugun mundua, kaleidoskopio hori ze elementu osatzen duten, namusiki, mekanismo merkatalek aukeratzen dute, algoritmo Facebook-en algoritmoek, Twitter-en algoritmoek, Instagram-en gure zaletasunen horako kriba egiten dute algoritmoek, eta horrela egiten gara, gaur egun, gutxo gara lehio hori zertan gelditu den ulertzea. Horrek esan nahi duen da, noski asko zelementu konpartigarriago gutxiago ditugula. Periodikoaren lehio horretan denok kontra egon gaitezke nola azaltzen duzu zergatik Andaluzia gertatutako ez egizea albiste da borde lerroan berrian, arraroa nintzatekena, gure mundu ikuskera Euskal Herria da zertatzen derako edo komentatzen batzen, baina hor partzen dugu indarra, ba, diskusio hori bat batean da, lertzen da, ez? Ja, nik osatzen dut, agenda informatibo
igual nire testuen, nire zaletasunen, nire mailen jarrera. Hau da, gutxi horreako, horreako diagnostiko modukoak, zeharka heltzen gara informaziara, sare sozialen bidez, rebotez, holako hogeita hori minutuz, baina hori. Zeharka heltzen gara, sare sozialetatik. Sare sozialetatik nola heltzen gara, zenbat eta bisita ari dago zerbaitek, moduan eta errezago iristen zegoen informazio hori. Zenbat eta bisita ari dago zer gauzak daukat eta zeinik ez daukat, espektakularitatea bihurtzen da neurri bat, gure informazio jarriboa handitzen duena, eta ongi dakizuek hemen gaudenok gauza espektakularrak. Nik behitzat oso gutxi egiten ditut egunean zehar. Eta horrean, Euskal abizena daukaten gauza gehienek espektakularretik nahiko urrun egiten gara, kopuru batik, mugitzen dugun ekonomia batik. Beraz, badaude realitateak diren modukoak izatea utxarratik espektakular egiten adearen galba horretan galtzen atzatzen. Hor, informazio eskubidea izatetik, demokraziaren oinarria, bla, gero eta gehiago bihurtu da kontsumo objektu bihurtzera joan da, hipotesi bat laburtzen dut. Eta espektakulartasunean, ez? Espektakuluaren mundua da salbuspenaren mundua, eta salbuspenaren munduan euskaldunok gara bitxikeria, emakumeak gehienetan biktima, pobreak delinkuenteak, eta jarraitu dezakegu horrela salbuspenen, salbuspen, txetzen, zein den mundu kaleidoskopiko horren atzean dagoen merkatu tekniaz. Horregatik, idea da, gabiltzara, sorkuntzaren eta reprodukzioaren artean, no? Hor gabiltzara, hori da gure bataia marko bat, ez? Erreproduzituko ditugu gauza hauek, erreproduzituko dugu informazioa kontsumitzeko bideak, noski erreproduzituko ditugula, guk geuk ere, guk geuk ere, horrela kontsumitzen dugula informazioa gaur egun, eta ridikulua da oasi moduko batean gotortzea, ez dugu ezara hori bizi. Kafe tertulien mundua bihurtu da, kafe termokarriaren mundua hori gertatu da, eta beraz horri aurre egiten diogu eta horretara egotik da gara. Baina, eraberan, sortu beharko dugu modure bat, gure realitateak biztaratzen ez dituen merkatu teknia horren barruan bizitzeko. Horregatik, sorkuntza eta reprodukzioaren artean, ez hor gabiltza. Goderren mutiko zikin eta pobre horiek ezela azken momentuan hobia edo pastelaren ondara aldean biltzen malean antretik. Iruditzen zait, zakitzu adosta den, kasetariak eta idazoliak jarraitzen dugula kasetari eta idazoli izaten, jadanin kasetari eta idazoli izatea zerren argi ez dagoen karri batean. Tokatzen zaigu alde batu horiek aukeratzea, jakitea zein den pastela, zein den ogia eta zein den area. Eta da horretak adibidez iruditzen zait, gaur bezala gure mugetara paseo bat emateko plazerra eta batxa normalizatea, oso dura garria dela bestea beste, frenatzen dugulako automatismoak eta pentsatzen azteko aukera ematen dugulako gure mugetara. Hori da zen, hain. Bueno, ni ez nahiz, zeak inigo baino gutxeak izango eta nik ere zutik emango dut. Eskerrak ez duak pinua, eh? Hori, hori. Txikiteko gintari ez. Bueno, lehen da bizi, bueno, mila esker gobiatzen ari batik, noski, eta mila esker detorretzea ezaren negozioi. Eta izen burutik hasiko naiz, eta ez dakit okurrentea, ez okurrentea, neukan bat jarrita, eta da, hain zuten ere, hizkuntza lanbide, eta oso okurrentea ez zen. Eruki, babes ere, bizitza lanbide dago, espezio bat batzea. Eta, bueno, bat pizkat hori disimulatzea aldera, pentsatu dut, ba, bueno, hizkuntza lozamen. Eta ze, lehen nahi dut ni,
kasetari moduan askotan amorratzen eta hizkuntza dekin lan egiten hizkuntza mozamen. Eta bueno, hori ere, agian askotan ez da hizkutzen ere. Egin ugarren bat, buruatu zait, izan dekela, zerratik ez, hizkuntza, lanbide, eta parentziak eta aldenean, gozan. Utziko dugu horretan hizkuntza, lanbide eta gozan. Gazetan, emasi emasazte dut egitu erantzen sortian, sortu zen asinatua bat, hainbat batutatetan, nire dira bintzat, Salamankoan bai, eta beste batean, Vatikano bigarrenaren garaia ziren, eta asinatua berri bat sortu zuten. Zidan, marxismoaren eta kristautasunaren arteko harreman garaia, eta asinatua berri horrek ez dena zuen, gaztelaniaz, kuestiones fronterizos, muga-mugako baiak. Mugako hauziako behar esan. Eta hori bertan, noski, abzertzetan, fedearen eta arrazioaren arteko harremanak. Zer bat eraino, urtartu ditekin teologia, neurologi batean fikzioa, eta filosofia. Eta orduan, gai, oso horretazan, eta nire gai bezain, edo bentsan ez gai guztiekin zan, berriena eta originalena, tratatzen genitu duz ditatik, kosmogofila eta espritzen eta horrenakoetatik, eta niretzaten segura asko literari emagiz izan, bintzat definizio bat, eta niri, kuestiones fronterizas hori, edo mugako guztiak hori gustatu zitzen da. Ze azkenean, hainbat arrokretan, gaiek interesantan dira, lanbideetan eta gure pentsamendu lanetan edo sorkuntzan gai interesgarriak ditut dira. Kontraesanaren babarrean da pentsan gai horiek eta bilak ustat behar dituzun alde horiek. Eta kasetaritzat baditu makina bat. Eta batzuk izendatzaren eta zuek dituzuri guratu esitzuen ez zer. Gehiago, kasetan etxaita literatura, noski, gertazen ari denaren, eta gertan iteken ari nartuko, hauzian. Bat kasetan etxat, beste literatura, baina aldetan bilak bilek. Errealitatea eta fikzioa. Papera eta teknologia berdiak. Artistearen eta irakurtzailearen artean, kasetaria zubit. Pragmatikaz, alegia, euroluzigarra, eta euroleko zirkustantziak dira dinamitzetakoa, eta etika edo deontologia. Eta bekere, lanbideak bera eskatzen duen deontologia bat, zer izarrain eskintzen diote ikatukuneari, eta irakuri horrek eskatzen du, nik eskin egiten dio da bat, esaten dudan hori, alegia. Nik guntatzen dudana, egia da. Hala gertatu da, eta iturriak dugu. Iturri horrek abadiote. Eta abadiote neuniak ditzat, horrela. Eta orduan, bai profesionalak. Irabazi egin behar, sinesgarritasun hori. Eta sinesgarritasun hori irabazen joan ala, irakurriak pilatu egiten da baitare. Edo, edabidearekin menarekin, edo, edabidean lan egiten ari diren hainbatekin. Izaniteke bat, edabideak izaniteke erabat manipulatzaileak, eta da tenuzuz ere, han egotera, profesional batzu, profesionalak direnak, nerezitzen esatak ezagak izan. Beraz, pragmatika eta etikaren arteko hauzia. Informazioaren eta entretenimenduaren arteko orekaren hauzia. Egia eta gezurraren hauzia. Iztuna eta hitzaren profesionalak. Zerbait baldin badak azetari bat,
zerbait baldin bada kazetari bat, eta gero hori gehiago aplikuko dut, da, hizkuntzaren langile bat. Hizkuntza zerbaitetan profesionaltua, profesionalizatua, eta zerbait egiten ari dena. Zerbaitetan, espezializatu dena, baina langabeza hizkuntza. Edo egiten duena ere, kazetariak beti hizkuntzarekin egingo dut egiten dut. Eta orduan, alde askotatik handegiratuta, baina batez ere, profesionaltasunaren alde handegiratuta, hizkuntza zertzea du nire ustez, nire ustea palean, du nire ustez, ezak elegintasuna, eta gure egoeran, eta gure hizkuntzaren egoera, areago horrein. Baina ere, badago beste hauzi bat, Euskal Herriaren mapa fisikoa eta Euskal Herriaren mapa espirituala. Alegia, hizkuntzak berak ematen duen mapa espirituala eta fisikoa baino zabalagoa. Eta hori da, niretzat eta hizkuntzarekin ari garenez, oso importantea da. Ze, bigarrenak indartezak lehen da izan. Gero ere jamu gure zorrez. Gero ja beste puntuta praktikoa doa bat, eta praktikoa doa, hizkuntza pila edo motela edo antilingua bat betana, burokratizatu bat, dirisa edo hizkuntza bizia. Eta kasetaritza, informatikoenean ere, zorrotzenean ere, justu zurrunean ere, izan diteke, terren diteke, hizkuntza bizia, hizketa bizia, eta ez bizitik. Horiek hauzi batzu. Horan diazte, bilu gazte, gora dut ezaten nola, emakume bat manuen, emakume batek bere buru ez beste egin zuen, hain zuzen ere, bere irudi intimoa, zareri jaso zituztenak eta bat, igo zituztenako, eta horren inguruan, jera bat ez zuen da, kasetetan eta etamiketan, hain bat eta handa debate egontzan kostaz. Eta, lehena ikatu dudan, hauzi bat egertatzen da. Edo, apuntatu dudan, hauzi bat, den inguruan ibili dira, hain bat eta hain bat, iritzen mani, iritzen mani. Eta da, etikaren eta libertatearen artikoa gara. Azkenean, giza eskubideak daude jokoan, eta giza eskubideetan, baita ere, talka egiten dute hainbat giza eskubideak. Talka edo talka egin dezakete, eta orduan hauzik interesatea. Muga mugatu bat. Eta ez dago, ez da behar bila. Kasetaritzaren minean dago mundua, gure inguruan eta bizi eta mundua, eta gure artean gertatzen denaren gune bat. Sekretatzen ari mundua, sekretatzen da gure gizartean, sekretatzen ari da gure artean. Gizakizu polizioak txertatu da dauka jakimilori. Mundua dugu ostatu, besteekin bizi gara. Mundua gertatzen dena edo besteak zertan dametzen aplikea, importantea da, gu sekuru sentitzeko mundua eta besteekin. Eta ez nahiz, segurtasun fisikoaz ari. Baizik, munduan egoteko nire manera, niri, nola bai, nipentzatzen dudana, nisinizun dudana, eskatzen dudana, kumplitzen dudan edo ez, edo segurun nagoen. Baina, gertatzen dena da, gure gaurko munduan, ideologiak, ideologio horiek, mundua esplikatzen zuten, pentsamendu horiek desagertu dira, edo desagertu ez baldin badira ere, sekulako indarra galdu dute, edo arrakalatu zen dizkiogu pentsamendu oro jarri horiek, eta zer izanik ez, erritioaren oro jarritasun, edo oro araure horrek. Eta horiek epatzen da, bakarrik dela munduen. Alegia,
gure erantzukizuna da guztiz pertsonala gertatzen den, mundu gertatzen den, eta gure gertatzen den arena horren aurrean. Eta gertatzen pertsonal horren aurrean, baita ere gure erantzukizuna ezin daitekeela inondik ere saihestu edo baloia kanpoan botatu. Claudio Romero Escoitak, jo bere foro batean, lehen, gure gurasoen, eta horrekoen garaian, lehen, zehatza zena, horren, ez da. Ez da, eta egunak bila, alegia, ez da bila, ez da. Norbera da, bere izaera etikoa, kudeatu behar duena, eta bakarri segitzen duena. Baina, ez dugu jakimina bat. Eta jakinarekin segitzen dugu, eta baita ere, kasetaritzaren berriarekin segitzen dugu. Eta horrela, hemen, ona, bururatzen zaidan, kasetaritzaren buruz eman dira definizio asko, eta bururatzen zaidan bat. Neri jakinarena, jakinina asetzearena, gustatzen zaidan, dimensio humanoa ematen diolako gure mundua dira. Berriak zabaltzetik biziten kasetaria, eta are handistak irakurtzetik irakurtzea, ez dira jakin minoso bizian duratzen, daizik munduan ahalik erosoen erlazionatu behar duten personak. Eta ahalik erosoen duduan ean, esaten du ahalik erosoen ni nire buruarekin. Berriak pakiak eginda, eta pakiak egiteko asmoarekin ahalik erosoen. Eta oso idealista ariko nizeguraso, baina zuritxarrez mundu ez dari bat ere idealen dutakaz. Begiratzeko dena dugu gure bakura, eta gure bakura esaten dut gure zer egokara egin duguna, zer dago bakura? Gaur bakura daude, peritxan dutura, daude intuizia, daude gure horikakena, daude buruzkaz ditugun kontuak, eta hau musika, dago ikusi dugu kultura, daude irudiak, eta hau bauzak asko. Almazen izugarri bat. Kortikantina kasten bat bat gara, ikara bilak atrako buruzko. Zuetako batean batek, insomien batean bat dutak, nire kutsi dago egizan dut da nian, pero jatzen dut, hartu zerbait, gai bat, zer toki dezberdin ez da egiten nik dote bizitza. Eta, bueno, ez da, gero, nik zuri adierazide bali bat izue, hitzetan adierazide bat. Hemen barruan daukagun bakarra, hemen daukagun bakarra, izkuntza. Eta izkuntza galtzen dugu nien, ez gara eta ez okari. Eta zoritxarrez, gure fari batzokan, hori posunko ezagutu dugu kontu bat. Izkuntza da, daukagun, ondasun, hori horrakanean, eta egiten dugu guztia, adierazik dugu guztia, komunikazik guztia, izkuntza da. Gertatzen dena bat, izkuntza horren, izkuntza horren, alde askotan arrebatzen duela, adegia, gure mundu osoa konformatzen duela, horrakoan dauta gure horren, gehi, gero ondoren, erantzen dian, ez izkuntz batzuk, erdizka, osori, ikasitakoa eta bat, baina jatorrezko izkuntza da, bintzat amamuz amazirte arte, milion bat dima digu, jatorrez bizkuntza hori da gure almazen. Eta gure almazen horretatik egiten dugu lan. Ezaten dute, literaturan gure oinarria edo gure inspirazio iturria, ez dakit dugu, zera haurtzara badea. Eta oso erretun ditua da, segurazko topikotik anurut dago, baina egia da hartzaren tinatzen direla da zako ditzatzen da. Eta hau pesatzen egintzenean, gogoratu nintzen, ze izkuntzari ikusitzen dara dut egiziki, horretu nintzen,
txikitan, eskolan, alegia, Franco Mariko eskolan, alegia, mapa, espainiko mapa hundi bat, aurrean genuela, kuaderno bat, estenatzen genuen guztietan, egiten genuela, izena jarri, antzertu, arrez, horrekoen Angel Maria, eta gero ondoren jartzen genuen, hori, Gipuzkoa, egun eta Gipuzkoa, zerekin, Espainia, mundu. Ez dakar gogoan, segurasko bari, baina ez dakar gogoan Europa jartzen genuen egin. Baina hori izan, gure eskala, mundua ikusteko eskala. Bueno, ondo dago. Erraten izan, eskola, nazelan ez bakarrik itzik egin Baleazun eta deno, gazte, esperatzen egin. Eta, bideu galdetu izan bat dugu, zer ginen, euskaldunak ginen. Eta argitu ite ginen, ikusten denuen ginen, udaren eta zazide ginen, mutuko esko batzuk panarkiza jantzian, zer kanku, kampamentu bat zegoela gogi hori, ondaz atxiki bat zer, kampamentu bat, eta da etortzen ziren, nire adineko, eta berrik eta esitzen egiten zuten, eta ziren Hernanikoa, Rosakoa, Ezagirikoa, eta ziren Gipuzkoa, zeran Gipuzkoako palazen aktorazen zuen bat. Baina ez genuen erantzuten ezagirik. Eta buere ala jantzitza bakean ditu, eta gintuzten, nipere ez genuen esitzen egiten zuen. Baina, bazan familia bat etortzen zen abudara, berte ere hori horra, behen ari dudara pasatzea, behen atzeta ezatik nuen ezagutuan. Eta etxian zer entzuko dara, frantzitz ez bat duen dira. Mezo eskapago, hori bat dara. Ni ez bat duen ezatzea papirea gara gaude, frantzatu eskapago. Eta hasten zera, maparekin nahi ikusten genuen maparekin zalantzak. Sekula zantan ez genuen ikusi eskudearen maparen, eta maparekin ikera zabaltzen egiten da zentzen. Eta, bueno, gure familiak egin gura soak ez ziren politikoki agertzaleak, baina behin udara batez, joan ziren egin maderiak marzen edo pasatzena. Posta bat, bidean ez dugu nama, esan ez dugu pasatzen egizia, zer dut egin gara. Eta, gero, izan egin da, okorren dukarean esan duzan, eta okorren, bukaren jartzen zigun. Berak ez egin jarri, jarri oso egin jarra egiten egin pizza zirani, baina bihotza dieno, soa zentzutan egin. Baseo, behar gara gero, aposterior egiten dituzun gure zera, baina dira, oroitzapen batzuk, grabatuta gara dutxe ezin dituzunan, eta burua funtzionatzen ari da, gero handikan, berak miguro behiututara ere, funtzionatzen segitzen du, eta balio dizuten matiak. Bueno, ederki, hain bat eta gila gauza, erantziko dituzte hor, baina gira dago batean, eta niko irakarte batek behar duenduelako irakortzera, itzalbera, atxera misterik ez, asuraren itzalbera, eta orduan nun, han esaten digun, ba, zazki provintziak izendatzen dizkigu, eta esaten du, eta ere erantzen du, eta anitz euskara fitzekin handela, beraz da, beraz, berak ez du euskara herriaren irintzezarkien baten, euskararen lurraldeen, euskararen lurraldeen, lurraldeak, eta horrela, izan da zen, usazki, eta berak, eta beste anitzen begutan, eta esplikazioa da, esplikazioa da. Eta bizan ditzu berutzak, ala eman izan du da, ba hori, behar du, zer bilionetako lurraldeak, eta herri usako lugaldeak, orduan ere euskara artean euskara hitz egiten zen lugaldeak. Euskara herria ez zirenak, horregatzen dugu orduanako ordurako konsiderazioa, euskara herria konzertua ordurako oso garbia zertara konzertua, eta progresa dugu behar zen. Eta nik izaten dugu, ez. Euskara herria lugaldeak, hori baino ahasko zer ez da bat dira. Zer dira, Euskal Herriaren lurraldea dira, gerra emiliko zoen lurraldea, inkizizioaren lurraldea, lurraldea hemen dago.
ez hemen. Baizi, euskerari esker dago, edo sartu da hemen, eta euskera berak, berarekin daka mundu guzti hori eta territorio. Kontrarreforma dago hemen, gerra napoleonikoak daude hemen, eta, bueno, beno, nire zautzen duzu, esokarien gogo itxuaren bertsoak, baina bertso horien atzen daude, esokarien gogo gerrara eta gerra napoleonikoetara, joan ziren, soldadu guztiak daude, euskal soldadu guztiak daude, edo daude, emigranteak, bereziki amerikatik dena, joan dagoak, eta amerikatik ikanatera, eta gaiu baldea joan dago joan dagoak, daude, ba, kale koneskak Madrilera eta Parisera joanak ikanatetik batzuk eta egoatetik beste batzuk. Eta daude beste hainbat eta materokrakia eta txertatutak bilatu zaizkigun historia guzti hori. Baina ez genki historia guzti hori eta daude txertatutak gure batan izan, gure iztegietan, guk itzekten dugun euskaren eta guk esaten ditugun, esaten ditugun kontu asokan eta asokan. Adibia, hizkuntza batekin egiten dugula lan, eta hizkuntza berkotetako memoriarekin egiten dugula lan, eta egiten dugun lan horrekin, baita ere guk hornitzen dugula, urren gobernamentarako, hornitzen dugu azela, hizkuntza horren emaitza. Orduan, bi territorioak, politiko edo geografiko, eta nolabai deitzeko, espirituala, asko zure zabala baten, eta hizkuntza baten lor dezaken dugu. Frantsesek bakatu, Belgikarrek eta frantsesek eta konformatzen dutenean frankofonia deitzen duten hori, eta orduan ez dute esaten bezala frankofonia, belga batek edo zerak frantse batek, ez dira hasten beren hizkuntza desberdintzen eta frantseskentzen, ez dira frantsesa dira, eta frantses hiztun guztia frankofonia bat osatzen dute, guk ere euskalfonia bat osatzen du, eta euskalfonia horretan, adibidez, ni iberiz bidez, ari aldako asmakizuna sortu las, dugun hori zer, ibilbidez, zerekin, joan, Mongoliakin komunikatzen ez, ilia behitero, han irakarte dago eta komunikatzen irakarte dago, Japoniara bat, Euskatu Badena, eta ditu komunikatzen dira. Eta horrekoa kutxixeago, zerak zutabeak, utzi dituenetik, ze orduan zutabe batzuk eta komentatu zidazen zidan. Hori dana da, hizkuntzaren territorioa. Asko zer guztiago, dihoana, fizikotik. Asko zer urruti gago, ez guztiago, guztiago. Adam Zagajeskik literatura izaten duena, aplikatu daiteki hizkuntzari ere. Burutik pasatu zitzaidan, berak esaten dugu literaturak, berak esan dugu hizkuntza. Burutik pasatu zitzaidan, hizkuntzak ezin duela, nazio baten jabetza, izan, besteko zabala, ondasun. Ezin duela nazio baten jabetza izan, zeren, hala balitz, estatuak ez daude kontrajarriak, baina komeni da, biak behizte. Guazen batzuk pixkatu hau esan, salto pixkatu egin, bezala... Hizkuntza ez da, bertan... aldatu daiteke margolo bat. Ez da, territorio bat. Bertan ezin da egin autopistarik, ezin da ireki bankotik. Balio materialik ez izateko, hizkuntza nahiko aberatsa da. Eta fizikoa baino zabalagoa da. Baita eman horregoa ere. Identitateari dagokionez, gehiago esaten du lurraldea baino. Baita zuen,
eta nire odoloak berak gainera. Eta territori hori, izkuntzaren territori hori da, euskararen profesionalak talaia, gurea. Ez du inundik ere, alderantziz, territori fizikoa batzen. Indeka egiten du, bera bera. Itxu-itxuan, edo trebitakasun guztetik, edo pasunez, hori bezeko kontu bat, baina itxu-itxu dago izkuntzaren baita. Kasetariak izkuntza jaki batetik ikusten du mundua, izkuntza dut badea. Eta kasetaritza, posible da, enresari, erredakziori, errotatibari, paperi gabe, izkuntzari gabe, ez. Testu txobat irakurriko dizu. Bagenuen pauzo bat, gure etxean sagara sarbia zuen. Gurasoak etxean faltazine batean, batea fosuten. Pauzoak zen. Gurasoak medikoaren erafanak zirela, eta bakarrik nengoela esan ionik. Eskua pasatu zuten buruan oso aldeitzu. Eta etxean sartu zen. Segur zaudez dagoen egino, baletu ziren. Aitzakia bat orain, beste bat gero, gela guztiak begiratu zituen. Egon berak oso batean jarri, haren bera honen gainean esera pasen ginduen. Ilia usendu ziren, lepoa ikusten hasi zitzean, eta besoak, eta izteak. Zula zain esaten ziren bentara gero, susurrak. Inork entzuteko bentur bat ez dut bezala. Ez izut ez atxarrik egin dut. Denek, ulertu duzuen testu. Uste, puntu-puntuan ulertu duzuen testu. Nik ez izut ezan, inork benare, auzoaren, seksurik. Eta ez da, unge horrek, seksurik ez. Aurretu egin duzu. Genero bakarik izu. Eta nik esaten diatenean, genero bakar, ze ondo gaztela miaz, garri gari bat egin du, ze norten, zer egiten duen eta bat, norten, eta gurean berriz, genero bakar. Segu, nondi begiratzen zen, hizkuntza kontuetan ez dago gauza, okeragorik, zurea, txartzak, eta beti auzoarena, eta beti auzo hori izaten da. Botere txuago, auzoarena, ontzat jotzea da. Zer, genero alde asokatik handegitatuta, genero falta, izan izteke, momentu batzutan, momentu garrantzitu batzuetan, adibidez, albiste bat, zuzatu zenean jotzea da denean, importantea da denean, emakumea eta gizonezko izan den, botago ministerak eta gizon bat denean, batean, marka jartzea importantean izateke. Baina ez askotan, ez dago zertan, berdekaren nazio, raza eta bat, izetatzen ez dugu bian bezala. Ez da, zertan ez. Talderan ez beste mutura eta nire terreno eta lehen ezitaz, eta lehen eta lehen ez, eta argimentuasuna zea aukera, ematen ditu eta bere, hainbat testu ezberatzeko irakurtzen. Lehen bat, pasen ziren, aspaldiko motikos dekatariak gure duen, ordera zaurban, konkretu gaz kozaz, eta ekaitz, ezer, mutxuek ekaitzuak edo mendik. Daino, gairu ekaitzuak irakurtzen hasi nintzen, eta dela izo topakako eus izan gogoratik egin ziren bezala, nola zaren bezala bezala bezala, eta izo topakako eus izan gogoratzen bezala. Eta bat, segin bat, pentsatzen dut, pertsonen nagusia, oso, ezaguna dena literatura duen, pertsonen nagusia, tipo zerken bezala, disiplina autotala, eta neska baten arteko harremena kontatzen duen gora, eta orduan, hasi-hasietik handago, narratzailearen aldetik, handako zela bat. Bizan gogoratu egiten dutzen narratzaileak, eta alako miresmen bat gizot honetan ako. Eta bizit berea da, pentsatu nuen, neskazala hori da nesatzen egitzena. Eta ez? Zer?
zera beste nagoen bat, egiten diona, gero egingo diona morroi lanat egingo dion tipo bat. Eta pentsatu dut, ze honi, ze sorpresa, eta ze sorpresa horrek, ze beste marxa bat hartu dut. Banekien edo uste duen banekien da, eta ara nun, erabat egaitatu beste behar netu nagoen testua, hasiera. Bueno, ba, baditu bera deunak. Baditu, dauza asko da asko horretik ere, aspektu ez ditugunak, eta merezi ditugunak aztatzea. Azkeneko hogei urte horretan. Nik behar horretan dara, gara batzak, bueno, argia bidez, zeruko argia bidez, nase nintzen dut. Gehiago, euskara zidazen, euskara lantzen, frantza. Eta, noski, mundua eta du, ordutipan, eta ni, ordutipan, jaso alatuta. Eta generoaren ikuskeria, noski dudarik ez dago, gara jartan, itzein ere ez genuen egiten, horretza zetan garritz, itzein gara garritz, oartu egin behar duzu, horretaz. Zer pasatzen da? Eta hor, pasetan ez dara niko bat. Konstitu izan behar dugu, inguratzen gaituen guztiak ez duela izan. Hizkuntza ez da, egin iritsi, den dena, izendatzen. Izendatzen denean, ez da lehen bizi izena asmatzen. Zerbait bazegoen, eta gero izena jarri behar. Nitzikitan, burinak ezagutu dut. Nik ere bai, pixkan din egun ere, sofritu dut, zekolako hankaparen honetuen, eta ez zapata, bota unki unki batzukin, ibritzen ditzen eta hori bai, ahorak ibritzen eta sekolan, ez ditu duen, futbolta dago, eta dago hartzen. Eta hori dago horren, txak-txak, eta hain dut, eta burla, eta hain dut. Irakazen izan ditzen ere, berdu berdin ezagutu dituen, burinak. Baina ez zuen izenik. Eta, jotzen ginen, zerbait, normaltza, edo, gertatzen zen kontutza. Eta, horrean, atentzen ditutu zikusten nion, ikasle batik, ezkeratik burla karaka izanako, baina hori gertatzen zen. Baina, gero izena jarri zizari horrean, eta asezanean, ezke hau ez da nire gertatzen zen, bakarekan behizeketan ere, zenean, nire gertatzen zen, eta bat, eta horrean, izena jarri zizari horrean, orduan, burin. Eta, orduan, kostiente egiten dira izena jarrita. Baina horrek ez duzen, gure lopo bizitzan normaltzen jotzen ditunak dutu bat asko, erabat, bidegabekeritzat ez diren ikertuko, bilan erretzik izena jartzen zaitu. Zerbait erakten duenean, zerbait jartzen. Hor, isidean, apaten zegoen, zera isila jalean zegoen fenomenoren bat lehku benar eta orduan bazitaren behar eskatu zera gatzen. Fak nius. Edoki. Oso. Eta sekuloko da. Zeran ben inguruan arnaza ere gizu bat duen gizu baten inguruan sortutako espresio bat. Gizu zer abizte falso bat. Eta hartu bat, hartzen dugu fenomeno berri bat bezala. Eta horren gertatzen ari globaliz bezala. Noiztik da topiko bat esaten duen periodikoa gertzu jarrika bat, periodikoa gezortia. Eta periodikoa gezur barratzatik. Eta zetak itza, gezurarekin lotzen duena. Nuizu. Ez da, gazetari ikuntza bat gertik. Ba, ez ikin bat gertzen dara batez, bat zer dara batez, behin da nintez, itzultzatik. Eta itzultzatik, dara batez zimara, traduktore, traidore. Originala, traizik lotzen duten, duen. Baina horrek esan nahi du, traduktore traidore baldin badago, edo baldin badago, irakte kasetari, gezurtiaren baldin badago, da egon direlako izendatu egin direlako.
eta zartzen diruz, nortako dezak hortan, baita ere, egon direlako, bueno, sortu danean, sortu da, zabaldu da horban, eta periodiko guztiak, jarruko dira, jarri duz hortan, eta horret dira ere, segitzen dugu, bat nintz, ematen, gura bera, gara. Baka bakarrikan beharria, izango lirateke, beharria izango lirateke, sistema, gezurra esateko sistema, eta gezurra parkaiatzeko, eta gezurrari bat ezer, disimuloa kentzeko sistema. Disimulo konta bera. Ja, gezurra bera, bera, egia bezan badia garria, edo badia garria bat bihurtzea, eta gainera, jendea, hain bat hori kontzate bat, badia bide normaltzen, kontu jotzen. Eta horrein batean, gura bera, horrekin bukatuko dugu, gero izango dugu, eta ja, gauza gai horretaz zitzen egiteko, bukatuko dugu, gura kodezera, segituko dugu, eta nik gara sekarun ez propio, segituko dugu, bat nius, bat nius, bat nius egiten, eta nik hau bat dugu nuke, esatera beti, esatera beti da, beti ere, albizte pausu bat, eta bakar, bakar, bakarik, zirkustantzen gari gantera, aderia, Trumpen inguruan sortu zen sistema horren arabera, nola bai hor sistema hori izendatzeko bakar gara entzat ez da. Ezagatik gara daukagu, ez da, euskara, euskara zizaten modua, gezu, ez da, albiste, albistek izortiak. Eta horrekin, esan edo, daukagun, zer hori, izen eta kontu gero zezeko izetate guztion, gero inglesez jarraitzeko. Noski, handik etorrezeko eta lehen dabeizekoan, jasotzen bat gara dugu ere eta ondo bat dira atropiko ere horrela, gero euskara dut ere da. Ez du indarri bat duko. Ah, ez ebate indarrik ez du. Esan goen duke. Ez da bat ere, zerak... Ez da bat ere eraginkorra, ez da bat etxerik. Ez da, hau ere, eta bat ere behar bila. Ez den dade, turista baten memoriak izeneko bere dugu batean, bere bidaria dugu batean, esaten du. Urria, NR, esakin jartzen du, esakin detekin jartzen du, urria, banako bat, delako bat, zeina, ohitu gabeitzeko, gaztelania, zeina ingelesen mintzatzera kolonietan, hark onarko zituen hizkuntza horietako itzasko oso adierazgarriak omen ziren. Alegia, baga-baga sartzen zituen, gaztelania itzasko, eta ingelesezko itzak. Eta orduan, estendarek esaten dio. Odo, narratzaileak, bidea liburuko tokenako narratzaileak. Adierazkoak, bai, bise, zalantzarik gara ez bat adudarik. Baina gaztelania eta ingelesa dakiten dutza. Bueno, ba... Eskerrik asko. Bueno, ez dakit nola geratu zareten. Oharrak hartuko zenituzten, txaldanduta, zango genuke, gure txaldan. Plantxatuak, zango da zenukete igual. Ideiekin, sakontasunarekin, abisu eman dizuet, eh? Nik ere di, amordo bat daukat, baina bada ez bada, nola, hiru ahots hauek ja entzun dituzuen, eta inigo ere ikusi dut apunteak hartzen da. Baina, deformazio bat. Kazetaria ere, bai, apunteak hartzen daukagu. Bate bat, lanean nahi da, bate bat. Behintzat galdetu nahi izan ia guk ezer esan dezagun baino lehen, edo gure bizioi tira horretik ia inora usartuko den ezer galdetzen atrebitu, era, aprobetsatu gain, eh? Geo harrapatzen bazaitu ez dut, kanpoan eskaileretan, bai, esan du hau eta bestea, arduan ezer edo. Ez dauka galdera izan beharrik, zerbait okurritu baldin bazaizu, eh? Nik pasaizu mordo bat apuntatu ditut, gauzak gogoratu da izanak.
Zuko izkiru eta kortesiazko hamar segundu, ba ez bada. Zirrikurtu hauetan asko inazabatzen, kazenerazko kazetaritzan, agentziako kaza, agentziako narrazoi bat ditzen zen, horretik narratiba zuen, eta formerezko narratiba erantzik eta zirrikurtu hauetan asko zabaldu da bitzat. Zineko dunkari hundi batzuk, nahizoko autoreko egitearen narratiba bat, analista batek, ez analizi batek, edo, zeta analizoa. Ez dut esango literatura egiten denik, baina bai zo. Beste narratiba plano hortatik edo hitz, beste egitzen pitzaren, baina bai zozoago den hortatik, izkat bilatzen da, irakurrean interesatiztean narratiba. Kazetari horiek askatasun gehiago bat dinatzen dute. Oso narratiboa da askotan, eta narratzaia bakarrik narratiboa da, kalifikatibuz usita dago, eta horatu da. Ez dakit horrek dutzen ari den literaturara, eroz, literatura ditu daiteke hori, sorpenera, edo literatura eriketaraz urbiltzen ari den kazetaritzaren narratibo klasikoa guk ez dut eguna bintzate. Agentziakoa ditzen den asepiko narratibo txoen. Zekito garrezu bat eguzten zuen edo... Arreta, irakorren arreta hartzea zailago den gara joietan, horren ondorio den. Egitearen kazetaritza bada hori, hori kazetaritzean rosakoian ere, askotan erabila egilearen reporteroaren kazetaritza bat reporteroaren balio du kronika bat egiteko parrakutukoa edo zaldi nazareketa batenaz indetzen duzulako narratzaile bat. Bai, hor nire ustez bintzat. Bueno, emeretxik agamendean prensan, idazleen ezera, idazle bati deitzea zen, bere funtzioa betez ezan, eta orduan Dickensek idatziko zuen novela bat, por entregaz esaten zen bezala, eta orduan, baina ura etzegoen egunerokotasunari lotua, nahiz eta gero egunerokotasunarekin ze ikusi handia zuen kontatzen zuenak. Baina etzan hori bilatzen zuelako, kasetaritza egiten ari zala pentsatzen zuelako, bezak eta bere sormenak, hori realismoak, ezket ekartzen ziolako. Eta horren gertatzen dena da, bueno, eta gero beti egon da prensan, beti danik egon da, kolaboratzaileak, lustra emateko kolaboratzaileak, edo zera, eta nolabait albisteari lotu gabe, bai informazio orokorrari lotuta eta halako ikuspegi panoramikoagoak kazetari puntuala baino panoramikoak egiten zituena. Baina orain, bai egia da oso azken bolada duzean gertatzen ari dela kazetari literaturatik hurbil dagoena, askotan hizkeraren aldetik eta oso hurbiletik eguneroko albistetatik. Eta hori da niretzat fenomeno horretan dagoen gauzari berriena. Hain hurbil egotea atzo gertatu zenetik. Eta atzo zer esango norbaitek eta gero harrekin ja kolumna bat egitea eta habilidade behar du, zeak bestaldetik ez dut gaitxesten alterdiotatik, baizik eta atentzioa deitzen dit hain zera egitea. Taka, horrek baditu bere arriskuak, zere hori dator informazioarekin batera, nahiz eta firma dagoen. Eta orduan, Espainia, taka, lau horri aldetan, zei horri aldetan, ari baldin badira, etengabe, Casado dala, Sánchez dala, eta gizet, eta bere informazioan, eta gero firmeakin, baina nolabait, sustentu eta sostengu biak ezak literatioa baldin baditu lanak eta firmatuta baldin badatu eta bar esaten duz, alde batetik zenbateraino konprometitzen dan kazetaria bera egiten bere lanarekin, bere ofizioarekin zenbateraino konprometitzen eta zenbateraino baita ere ez duen konprometitzen sortzi horri alde horiek zenbateraino ez den
nolabait, zelaia itatzen zenun zu, joko zelaia itatzen zenun zu, leno, eta zelai jokoa zenbateraino dagon bere mugak garbi dituela. Eta nik ez dituzte hor kaso hortan garbi daudenik. Askotan zerak zakelitzen ez pixka bat deskontrolatuta. Beste kontu bada, beste orrialde batean, azkeneko orrialdera desbiatzen baldin bada, ez dakiz zer, egingo balitz. Beste zelai baterat desplazatuko balitz zerak, lan hori. Ez daukat ora erabat esateko bai edo ez, baina, bueno, esan dezagun, muga-mugako auzi badala, eta... Badago, pentsatzeko demora emango izut mikrobar bat egiten dudan mitetan. Badago forma, izkuntz forma bat gaztelaniaz, hor auzi hortan jarriko nukena nik. Ez dakit atentzioa ematen dizuen zuei telebistan ikusten nik batez ere, baina prentsa idatzean ere bai. Esan dutenean, habría sucedido. Ni sortzen dit, izugarrizko zalantza, ez dakit, kazetaritzari buruzko zalantza, habría sucedido. Kao, bakoitzak ikusi du, etxean ikusi duena, baina nik esaten nahi. Baina notiziak ez ziren pasazien gauzak, edo pasadien gauzak. Segun tal, habría sucedido, esaten dut. Honek horazte dinigi askoz gehiago, gure herri txikietakoa, halako pare bakilo gizenduta dago, goizean esaten du batek. Gero besteak, halako gizendu egin da aurdu nigo egongo da. Aizu halako aurdu nomen dago, iluntzeko zartzean etxea iritsieneako aurdu dago. Habría sucedido, esaten dut. Ostra, baina batzuetan, nik pesatzen egin zezu, espektakulua ipatu duzu, izkuntza ipatu duzu, joko zelaia austea, habría sucedido forma linguistikotik, kazetarizaren deontologia oinarrizko galtzera, ez dakit, hainbesteko jauzia hote dagoen, espektakuluaren izenean, ez dakit esplikatu nintzen. Nik uste dut, hemen, nik jarri gara nintzen, gaur egun marxista dut, bariatzeko, eta jarriko naiz bastante marxista, bariatzeko, diferentzia egitea garrera. Eta uste dut, importantea dela gogoratzea, azok esan duzuna, hizkuntza besterik ez gara, eta hizkuntza dauka memoria, ez? Eta kazetaritza testuek daukate memoria. Zergatik existitu da, inbeste denboraz, iruki irauliaren sistema hori, ez? Hala, informazio garrantzitsuena goian, bigarren mailako detaileak pixkat berago, eta berago edukiko dugu ba, kolorea emateko datuak, ez? Hori da, kazetaritza klasikoa. Bueno, triangulo hori sortu zen, telegrafoa sortu zenean, hau da, teknologia belikoak eragiten du guk nola hitz egiten dugun eta nola deskribatzen dugun mundua, ez? Hau da, hitz egiten ari garenean, hemen atzean, pistolak daude esan dezagun, ez? Hau da, telegrafoaren kablea oso auskorra zen, gerra kontuetan kontatu behar zenun bataila batez zer hori zen gertatzen, baina ezerk ez izun ziurtatzen zure zazpi minutuak edukiko zenitula hiri bidaltzeko zure notizia. Igual erdian zatitzen zen eta esan behar zenun, ezagizen koronela hilda, punto. Zaldia zihoan, igual hori bigarren mailako detaila litzateke, baina bueno, teknologia horrek ezartzen du nola kontatu behar den errealitatea. Ez? Gure hizkuntza eragiten du azpian dagoen teknologia horrek. Berkat momentu batean zerak esantazunean piramidearena pelikula klasiko guztiak irauten dute ordu terdi, ordu eta hogei eta zan sesion kontinua izatezalako eta orduan kabitzagatik. Eta orduan dramaturgia guztia antolatu behatzen duen. Eta aipatu duzuna entregako literatura, ez? Nik aitua dudanez, elkarrizketa motzak, ze, bazoaz, bai, bihar, ez. Konversazio horiek literaturan oso berriak dira, besteak beste, hasi zirenean, hori sortzen hasi zen, hasi zirenean pagatzen lerroka, uste dut, ala dela. Eta hor dut, ez dut, lerroka pagatzen da duzu, 10 zentimo lerroa, sartuko lerro pila bat, ze sistema ona, ez, hor dure arte zen, hemen ganitok esan zuen, eta bereari erantzun zion, aize bolada batek, aize, esan zuten, jo, ez dit, askoz ekonomikoago ateratzen zait, ta, ez? Txat, ekonomia eta gerra daude guritz egiteko moduen atzean. Eta uste dut, zuk aipatu duzun, hau, gerota kazetari estilosoago on, aupatzeko joera honen atzean, dagoela, injusto ere, aipatu dudana. Hau da, jendeak klikatzen ditu, Ez da egunkari batera informazio bila, ez da egunkari batera mundu ikuskera bila bizik, eta berak erabakitzen du zein nahi duen entzun, nola nahi duen entzun, eta orduan
merkatu horretan zuk estilo bat eskintzen baduzu, oso arriskutsua dena, zuk esan duzuna, gara, estiloa duzu, baina zeren gainean ari zara, ez? Non dago informazioa eta iritziaren arteko muga, non dago, ari gara oso mundu lanbrotxu batera iristen. Baina horrek ziurtatzen dizu espektakulo kuota bat, ziurtatzen dizu klik kuota bat, ziurtatzen dizu jarraitzaile kuota bat, eta horrelagoaz mundu horretarantz, ez? Gio kontra esan badago, haigera zelak zalantzan jartzen kazetaritzaren ikuspegitik hori ondo dut, baina nire dago egitek, baina zelak joaten zera, haien gana, joaten zera. Kontsumitzen dugu. Bai, horregatik esetena ez da zalantzeko, ez da errealidade. Guk geok, nik neuk, hau, eskul, oza, sumintzen naiz, tarteka, zu bezala, hori, goizeko zortzitan potolotu dena gaueko behatzitan erditzen dago, eta sumintzen naiz ni ere. Atzo, uste dut, atzo zetorren artikuloa, ke ha sido el fenomeno Rosalía? Como ke ha sido? O sea, no, ze perspektibarekin analizara jokatzen, ez? Ze distantzia duzu gertakariekiko bat ere, ez? Hori lehen, edo, eta loratu gabe ere, baina bestea beste hori, triangulo invertidoa, gerra mekanismo baten ondori delako, eta ez dugu aztu behar, hola, nostalgiko ez gara jarri behar, baina lehen seguraski distantzia handiagoa zegoen, akademia sartzen zen, zegoen gogoetarako pausa bat, orain azelerazia, hain da handia, behar dela pentsatu fenomenoak duen eragin soziala, fenomenoa gertatzen den bitartean. Oso zoroa da, hau da gaude, gauza espektakularrak, ez dakite, irautza sozialak gertatzen dira minuturo. Hori zinezkoa da, hori ez da reala. Baina hori da, ez, merkadoteknia horrek pixkat sustatzen duen. Hori, orduan, nik ulertzen dute estilo orantzako joera hori, eta niri gustatzen zait, eta niri eskaintzen diatenean aukera estiloa sartzeko, ez dut inongo zelantzari, barrura ino noa. Baina iruditzen zait dela horren sintoma bat. Ez, lehen konformatzen ginen errezago, duan eroso sentitzeko teknologia horrekin, eta orain ja behar dugu pertsonalizatu, ez? Behar dugu, hau da nirea, baina nik honi gehitzen diot emotikono bat. Eta nik honi, ez, askoz ere kustomizatu hau. Inigo, gauza bat eskatu behar dizu. Zelen esan duzu, frenatzearen kontua aipatu duzu. Eta igual da egun marxista daukazulako, baina kare, torri zara auditorio gazte baten aurrera, frenatzea eskatzen, bai. Eskudan, esatera, frenatu egin behar duzue, espektakulua, bai. Kendu, eta oin saldu behar duzu benetan esan nahi zen benen. Zergatik esaten duzu frenatzea bai. Benetan importantea. Ba, behar da, lehen aipatu dute Maialenek eta Irenek oso ideia politan ikuste, euskal kazetaria beti da itzultzai. Bueno, euskalduna beti da itzultzai, eta beraz, ondorioz, euskal kazetaria ere beti da itzultzai. Eta horrek, kazetariok amorratzen gaitu ikaragarri, ze beti ikusten dugu gehienetan, ze berriako kazetariok oso azkarri azten dugu. Baina, egia da, askotan iristen gara agentziak baino lehenago publikatzera gauzak, baina gehienetan gertatzen da zerbait eta ikusten dugu Efe eskuinetik aurreratzen, ikusten dugu El Mundo, denak, denak gure aurretik, eta gu borrokan, haber, se ha precipitado, nola itzuliko genuken, eh? Gu, jauan, se ha precipitado el valor en bolsa de ezakitzer. Ostra, se ha precipitado el valor. Gainbera egin du, jaitsi da, erreka jo du, hor gaude borroka horretan, ez? Eta besteak txutxutxu, albistea ematen, se ha precipitado. Nire iruditzen zait, pausa hori, hizkuntzarekiko daukagun harreman ez naturalizatu hori, dela kazetaritzarentzako sekulako bertutea. Ze, frenatzen duzu eta ari zara konstiente izaten ze hizkuntza darabiltzun errealitatearekiko daukagun negoziazioa da hizkuntza. Eta ari gara errealitatearekiko negoziatzen besteak, baino era autokontzienteago batean. Eta iruditzen zait hori adibidez, hori frenatzean hori esan nahi dut, desautomatizatzearena. Sartzen dizkigute ziriak alde guztitatik etengabe, baina batzutan, adibidez, gure hizkuntza taldeko lankideek egin zuten bezala, kopago kontzeptua daukagu gaitasuna esateko ez dela, nola zen, berrordainketa.
berror da indu. Bi aldiz egiten delako, ze ja berez pagatzen dugu gure impuestoekin, eta gero pagatzen dugu guk banaka. Ba, horrek, frenatu behar horrek, renegoziatzen digu errealitatearekin dugun harremana. Eta kazetaritzan ikuste dut, zuk esan duzun bezala, da munduarekiko dugun harremanaren... Aixu zen ere, ezagutzen duzu behar nuen, abundatuta, hitz justuaren, eta kasu honetan hori litzateke literatura Flaubertek esatu zuen bezala, hitz zuzenaren, justua zuzena, baina zuzena bakarrik ganez, justua, baina baita ere gizatasunan aldetik, eta ez horrek, pausa horrek, posible egiten du, hain zuzen ere, kopagoaren kasuan, hor dagoen manipulazioa, manipulazio bat baita, manipulazio hori zuzentzea eta orduan euskaraz ondo jasotzea. Badago, hizkuntzalari bat, nik ez dut ezagutzen Lourdes Oñederren bidetik baino, berari ezak irakurrita testu batean, eta esaten duena hizkuntza gutxituen gora beraz ari delarik, hizkuntza zeak esaten duena da, hizkuntza gutxituek, gau, mundu, bintzat, mendebaleko munduan, eta pizka bere buruaz jabetu diren hizkuntzen kasuan, bai, ematen duela, beldurra, justu, denbora guztia, kuestionatzen ari gira lako gure existentzia munduan, baina, justu, hori zedala, berme importantenetako bat, kontzientzia hori izatearena, aurrera egiteko. Horrek egiten duela, ematen diola nolabait iraungitasuna, zerak iraungipena, zerak zerari... Zutza gutxitu. Bai, zerak, ba ez dakit, bidaliko nizueke izkuntzalari horren zerak izena. Eta iruzte zait, fundamentala dela, nolabait, gure prozedurak eta jake zerrak beti egiten dugu, alde txarrari bakarri begiratzen diogu, eta jo, oain ere, zuzentzaileen zaion behar, eta jo, noiz esango te digute eta ez da bideta, baina, bueno, baina oso ondo dator, denbora hori, prudentzia hori hartzea. Gauza gaina azkarri, joaz? Adibide hona izan daiteke, hain izan pentsatzen zubitzen duzu hizkuntzaren memoriaz, nik uste gutxi hitz egiten dela, hizkuntzak dakarren karga ez, berekin dakarren karga, eta askotan, haindago automatizatua, ez dugula ikusten, nik uste azken urtean genero ikuspegitik adibidez asko dekonstruitu dela, eta ikusara zen dute, haizu, esaten duzunean, ez dakit, gizon erabiltzen duzunean horrekortzeko, edo zerbait automatizatua zen eukana ikusten duzu, bullyingaren aipatu duzu, edo, igual kopagoarena, edo, berriz ordaintzaren, alakoak izan daitezke, memoria hori berritzeko modu, ez dakit hori esan daiteke. Bai, bai. Inkasillamendu hori aurrera egiteko modu bat izan daiteke, sormen hori edo pauso hori izan daiteke. Bai, ni... Pentsatzen egin ditzen. Joango naiz gora, eh? Osea, heldu eskutik, ze... Abstrakzio ez behar. Bai, bizka banoa, banoa, bale? Zue, urrunegi banoa esan, eh? Eta bota edo sokaren bat. Gehiagi atxatzen behar izan. Bai, hori da, txak! Aipatu duzuna oso polita iritu zait, hizkuntzaren zaindariaren idea hori, bai idazleak, bai kazetariak daukatela, eta pixkat horrekin gelditu naiz bueltaka, hain justu ere munduan eroso sentitzeko teknologia bat delako hizkuntza esan duzun bezala, ez? Hau da, guk izendatu arte zerbait dena da basoa, dena da basa, dena da sasitza, dena da bulin hitzaren kirurgia hori heldu arte, ez? Dago hor, gauza amorfo zehaztu gabe bat. Eta, hain justu ere, Rancière, ezakit ezagutzen duzu, eskai ezagutuko duzu, pentsalari frantses bat, duka, gogoeta batzuk oso interesgarria politika eta hizkuntzari buruz. Eta berak esaten duen adibidez da, politikaren esparrua ez dela azten ahotsa ez zuen norbaiti ahotsa ematen zaionean. Baizik eta ahotsa ez zuen norbaitek horrek esaten duenari hizkuntza maila ematen hasten garenean. Hau da, Maixulana, Plaza Gizona, Todos, Los Hombres, El Hombre, ez gauza guzti horiek hor hizkuntzan automatizatuta ditugunak,
batean, bueno, batean ez, noski, ojalá batean balitz. Ez, gatazka bat bihurtzen da hori, batean eroso sentitzen ezten jendeari uzten diogulako, edo uzten zaiolako, izendatzeko gaitasuna. Hau da, ez da nik orain hitz egingo dut. Ez ez, nik esango dut, zuk esaten duzuna, ez dela zehatza, ez dela erosoa niretzat, ez dela, eta hor, hizkuntza negoziazio horretan, errealitatearekiko, hor nabil, errealitatearekiko harreman hori, ez? Esaten du berak oso polita, nanzirra esaten du, politika azten da, lehen zaunkatzat genuena, izkeratzat hartzen azten garenean. Jendeari uzten diogunean izendatzeko negoziazio hori. Niri kasetari bezala, rabia handia ematen dizuten gauzak dira, hori, osea, hor gaude ez, presaka, ez dakit zer. Eta bapatean, idatzi behar duzu, elbarri, eta esaten dizute, ez, funtzio anistasuna, eta esaten duzu, me kagoen la leche, orain hau ere badugu. Hori da politika, ez, hori da errealitatearekiko harremanaren negoziazioa hor gertatzen da. Ez dakit hori onartu da dugu, baina bueno, ez badugu onartu, hemendik bi urtera onartu beharko dugu, zeia hori ere... Bueno, hori, hor, jeitxiko naiz eta ja. Hori, hori xe, ez dakit. Ez que, izkuntzaren zaindariaren idea hori oso interesantea. Hago esan lipatu. Esaten denean, izkuntza komunikatzeko dela, eta esaten dugunean labur geratzen da, ni gustatzen zaitu esatean. Hizkuntza dela gauzak egiteko, egin arazten duzulako, edo askoz politiago esan direken letek poema hartan esaten zuen erekin, izendatzearekin eraikitzen ziren gauzak. Eta polita. Ez que, ari da tesia egiten. Leteri buruz gero galdetu, aber nola doan. Hau, eta polita, ari. Ari, egon. Ba, galdetu nahi gizuen beste gauza bat. Bueno, galdetu nahi gizuena, eh? Idazlea, poeta, edo... Poetari ere idazle ditu behar zaio, negoziatu hori. Idazlea, kazetariak... Nola aldatzen da, edo berdintxu da, behiratua, edo nola aldatzen da fokoa, nola aldatzen da... zuen kasuan. Zuk, aipatu duzu, apuntatu dugu, eta unzuko apituko. Aste honetan, elkarrizketan, berrian elkarrizketa egin diote, zerraia, hau, bengantza da. Gakurri bat ez ere aste honetako elkarrizketa. Berrian okiriko ez da, beraz, poemari buruaren harina, poemari buru, berriaren harina, izazken. Eta esaten duzu, atzean dagoen horri buruz egizan, hau da, kazetariak edo atzean dagoena begiratu beharko lukiak. Ola esan da oso konposo ematen du. Esaten du, poeta begira datak edo kazetariarena nire kasuan antzekoak dira, ze esan nahi du horrek pastelaren kontuarekin ikuste hori esplikatu zuela? Bai, bai. Hombre, kazetariaren lana da aktual, oza, kazetariaren material nagusia da aktualidadea, ez? Baina batzutan aktualidadea da atzean gertatzen den beste zerbaiten manifestazio bat, ez zela, ez? Da, PSN bapatean, azte maldin bada EH Bildurekin izketan, albistea da PSN EH Bildurekin hasi dela izketan. Orain arte uko egin, bueno, orain arte. Azken hilabetean erabaki dutelako horri uko egitea. Lehen ez, orain, bueno, hola da bizitza, ez? Zergatik, ez? Oda, hori da notizia. Baina zer gertatu da, ze aldaketa egon da, adibidez, Ezkerra Abertzalearen gaineko iritzia aldatu da, ari dira gogortzen Ezkerra Abertzaleari buruzko iritzia, onargaitza da orain, bueno, hori da, horregatik esaten dut, poetarena edo kazetariaren begiradan niri pertsonalki lehen estiloen kontua aipatu dugu, interesatzen zaidana da, bai, zer ari da gertatzen gaur kontatzen didana, baina pixkat uzten duena sumatzen ere atzean zeo zer gertatzen ari da, ez? Eta idazleen artean ere berdina da, novela batzuk oso, bueno, Otxo Petxeren 50 urte... 25! 25! Izan du 50! Zenbakiekin oso txarra nahi. Nire artikulotan ez fiatu inoiz zenbaki ez. 25 urte, eta adibidez, aipatzen zuen Beñat Sarasolak oso novela tramposoa dela, bueno, hau da, novela itxuraz,
historiko edo sasi historiko bat da lehen lerroan, baina atzean badago hizkuntzari buruzko, literaturari buruzko, bueno, hainbat gogo eta ez hainbat geruza. Idazleek ere lan hori egiten dutenean, batzutan pasatzen zaizu aurretik liburu bat, pentsatzen akziozko liburu bat dela, eta benetan atzean dagoena hori ere oso interesantea da. Hori, niri hori bi foko hiena interesatzen zaiz, bueno, bi foko hori. Bai, atzekaldeko ora iristeko saiakera hori, bai kazetaritzan, bai literaturan. Ez? Zure kasuan, estiloaz galdetuko banizu, bak izaila dela laburtzea. Baina, galdetuko banizu, idazle estiloaz edo galdetzea erraza da. zu kazetaritzara edo, bai, prentsara, nahi bauzu, zuazenean, edo hau da novela bat, hau da saiakera bat, hor nola jokatzen du, badue mekanismoak berizten dienak edo, Nik kasetaritza zuzena oso gutxi praktikatu dut eta praktikatu dut. Praktikatu dutena kulturaren alorrean, horren dalo urte asko. Eta hori da ni praktikatu dudana. Eta hor duan zailagoa zeite esate eta gainera ez baita eguneroko politikaren jarraipena eta kulturarena. Ze kulturaren kasuan beti ere reflexioarekin eta jokatu behar duzu eta ja beste kontu batzuk sartzen dira hor. Eta orduan zaila zaite eguneroko kazetaritzaren kontuarekin. Baina hau dago, nezerak topiko bat, Hemingwayk bota omentzunarena, eta esaten, elkarrezketa batean nik irakurria dut elkarrezketa hori, eta orduan kontuatu nintzen, beti aipatzen den aipu hori faltsua dela. Faltzo baino gehiago manipulatua dela, zigarro. Eta da, berak esaten dugu, berak estar izeneko kaideza baten lan egin zuen kazetari moduan, egin zituen urte batzuk, eta gero ja, eta gerran ibili izan Europan, eta bat, eta gero ja, erabat autonomo egin zan, eta idazle karrere egin zuen, da ja, utzizun idaztari. Eta orduan, badu, esaldi bat, non esaten duen, kazetari izatea, kazetari galdetzen dio. Kazetaria eta bestea idazle izatea kontra esanean daude. Ez? Zerak ohartzen dan arte, kazetari ohartzen dan arte, ire idazle zena, hortxe gastatuko zaik, hortxe egingo dek. Eta orduan ja, hori dela momentua, hor da esaldia, ez gastatzen dan arte. Eta orduan hori da deno jaso dugun aipua, eta bazte guztietan, esatzen bali mazate zen, Googleen, bazte guztietan hori izan dugu. Eta hor bertan, paraportan bertan, esaten du. Eta hori esaten dizut, topiko bat galdetu didazulako, eta nik topiko batekin erantzun dizut. Ez du gehiago izango. Baina bigarren parte hori, aipu hori dakarrenak, ekartzen du aipu hori komeni zaiolako. Literaturaren ikuspegitik, eta zakizan dagoak izan, baina ez, berak gainera azken arte beti egin zuen kazetaritzaren defensa, besteko zaba da, profesionalki, edo zeinak azoen gartik, utzi zuela hori, baina nahi importanti irutzen zait hori, bi elementu hori ezeratzen. Nik praktikatu ditut biak, eta nik ez ditut kontraesanean ikusten. Bai, segun, zer lan egiten ari zeran, oso kontuan ari zerala, eduki behar duzula, irakorlea. Generoa bera baino, nik uste nikoa dela, pentsatzea, egunero irakurriko duen hori, eta ja, badaukazu, elementu bat oso importantea. Irakurleak daukan denbora, novela bat idazteko hartuko ditu 5 ordu edo 3 edo 4 hartuko ditu, igande arratsalde batean, eta beste berriz goizean gozatzen ari den bitartean. Oso importantea da. Bi, edabidea. Edabidea, zen duz, soporte bezala, eta soportortan daukazu gainera, bestean ez daukazun elementu bat. Lan txarra horik izago, 950
digitezak zatu behar, ja, astu zei, zer nomenklatura ere, karakter, erabilean, eta ordan pasatzen zeranean. Laburago geratzen zezunean, pustu egin behar duzu, eta bestean behar izpen ematen, mekagula letxe hau, eta okendu inbergaldet, eta hori egitea. Horrelako elementu ditu, baina gehiago da genero kontua baino, niretzat, zerak irakurlearen kontua. Ze azkenean, trepeta berdin-berdina dituzu. Berdin-berdina dituzu. Eta aplikatzen dituzu gauza batzu gehiago, beste baino. Adibidez, badakizu, adjetiboak, zer arrisku izan dezaketen batean, eta bestean ere baditu adjetiboak. Eta ni beti adjetiboa esaten dut, korrotatu egiten dut, izen lagun aditzea, ze izenaren lagunetik adjetiboak ez baitu, ezertxure, traidorek handiena, traidore handiena, adjetiboa baita, eta bere inguruko guztia, metaforak, eta zeitzen, konparaketak, eta hori denak ez. Eta orduan, badakizkitzuk gauza batzuk, baliagarriak zaizkitzunak genero batean, eta besteak baliagarriak etzaizkitzunak, edo beste tentu batekin tratatu behar dituzunak. Baina gainerakoan? Ambiguitatea idazleak gehiagotan du lagun, eta kazetariak berriz komak ondo jatzean, inorrez hiltzeko. Bai, klaro, eta gura bera guzti horiek. Baina baita ere, baina ambiguotasun hori, jasotzeko eta trenpu hortan jartzeko baita ere denbora pizka behar da, sosegu pizka batekin hartu testua, eta badaki baita ere idakurleak, periodiko bat esatzen duenean, ze eskatzen dion, egunkariari, eta ze eskatzen dion liburu bati, novela bati, edo poema bati, eta orduan baita ere, hor, berak egiten du, zerak, tresnak berak egiten du, ez dut esango guztia, baina bai asko. Eta gero konfrontazio hortatik, literatura idatzi eta prentzarak idatzi, konfrontazio hortatik asko ikasten da baita ere. Badakizu zer ezin dezun erabili eta zer erabili dezakezu. Eta nola, ba hori, nik deitzen diot zera altuberen sistemari, sistema sintetikoari eta nik deitzen diot altubeko malda. Altubeko malda hori ezin dezu zutabe batean erabili. Baina altubeko alegia prosa, zer paragrafo luzeko eta zerak eta horiek, novela batean jar ditzakezu, baina baita ere, irakurlaren denboraren araberako ere bada. Beste, moztu nahi zuenean, gogoratu nahi zen beste pasagizua gogoratu ditut. Generoaren adira gogoratu du bat behin, eta ez du pasmatzen benetakoa da hau, oain dela hamar bat urtean jelertxon diren novela bat eskuan eukala, gaztelania duen peto batek behiratu zidan, eta esan zidan. Es una novela, si, y está en euskera. Bai, eta handik pare bat astera bota zidan bigarren galdera. ¿Y el euskera no tiene géneros? No, y os entendéis. Nire pensamendu bat isilduko ditut. Hori izan da bat gogoratu nahi zenak beste bat, ahitu zarete egin... Ezaguna hor laguna, ez dut ezan esan. Gogoratzen naiz, egian zegotasunaz, itzen duzu, egian zegotasunaz, eta nik sartuko nuke, ez da ikonforme zaudeten beste termino bat, eta da, kriterioarena, nik kazetariari eta idazlari berdin eskatzen diot, kriterioa, eta gogoratzen naiz, adibide batekin. Arkaitzkano aipatu duzu, Imanol pertsonaia duen eleberri bat idatzi berri du, Imanol Artzabal. Bueno, ez dakit Imanol Artzabal den protagonista. Fikzionatua. Twist idatzi zuenean, egizue, hor protagonistak Lasa eta Zabalaren bi pertsonaia baliokide direla. Eta kontatzen du, horko pasaizo bat iguruz, kontatzen du nire ustez oso esanguratsua den zerbait, eta nire ze pentsatu eman didean. Berak esaten zuen, idazten hasi zenean, lehendabiziko ez, ez dakitzea tal, non Lasa eta Zabala hiltzen dituzten, eszena hori, sekuentzia hori, hasieran probatu zuela idazten, egia zen bezala da, bueno, atentzen zaio kazetari zena edo, eta esaten du, bueno, Lasa eta Zabalak euren hilobia zulatzen dute. Karo, gero esaten zuen, arraioa, novelan ez da sinesgarria, egia da, baina ez da sinizgarria, hain esageratu bat da. Honek, novela irakurtzen duenean jendeak esan duela. Bueno,
ez da sinizgarri. Bere irizpinara, ez da sinizgarri izango zen, ala ez, baina, bueno, ezabatu zuen. Eta novelan ez dute, pertsoneiek ez dute euren hilobia zulatzen. Oso adibide ona iruditzen zen, egia eta egiantzekoa dena kontrajartzeko ikusteko oso garbi, batzuetan, espainolez ez eta dute la realidad supera la ficción, nik ez da gizte adibide daukaten, niri adibidea oso nahi iruditzen zen, esplikatzeko egia eta egiantzekotasuna, baina iruditzen zen baita, horren gainetik dagoela batez ere, kriterioaren hau da, nik kazetari irakurtzen duenean, edo idazlea irakurtzen duenean, esaten duen. Eukizala kriterioa eta kritika eta behiratu kritikoa egon da dila esna etengabe, bai, ez dakit dekonstruitu dezan eta eraiki dezan etengabe. Bueno, haze txapa jodu dena, barkatu, gainera galderarik ez egiteko. Baina, nahi bauzu erantzun, baina. Irutzen zaitu oso ilustratiboa dela adibidea. Arkaitzkan hori bidatzen ez duten itzaldi guztietan jarraitzen du Arkaitzkan hori agertzen fragmentu bezala. Haibeste lan egiten du, haibeste azkenean deno gaude Arkaitzkan hori hor arpilatzen, zera zer, artikik hartzen. Esaten du, berak oso gauza polita esaten zuen, beste horren arira, Lasate Zabalaren fikzionatze horren arira, esaten zuen oso eder, fikzioak izan behar duela koherente, baina realitateak daukala bertutea edo daukala suertea ez koherente izan behar izateko. Hau da, momentu baten, auskalo zergatik, fikzioan, polizia personaje batek tiro egiten badio norbaiti, arrazoirik gabe, denok gelditzen gara oso harrituta zer pasatu da. Errealitatean gertatzen baldin bada, ba, harritzen gara, baina iruditzen zaigu gertatu dela. Ez? Oda, hor, koherentziaren suerte hori, bueno, koherente izan beharren desgrazia duela fikzioak, eta ez diogula onartzen. Inkoherentzia. Bueno, gero sinizgarritasunak lehen aipatu dut, sinizgarritasuna zera ikus handia du itun batekin. Edabidearen eta irakurlearen arteko itun bat. Sinistuko duzu, nik esaten dizudara, nahi zuzen ere, sinizgarritasun bat eguneroko lanarekin ematen ari izena. Sinizgarritasun hori kazetariak ematen du bere lanarekin eta bar, eta bueno, ba ni fidatzen nau, zerakin inigo, zerakin, ba, kronika politok egiten dizkitu, zerak, eta ba, gauza txokunak ezaten dizkit, zerak, inigo azin ezen, ba, fidatzen ez inigo azti zekin, eta hor da. Baina hori, fidegarritasun hori oso importantea da, itun gisa zera planteatzea. Itun gisa, baita izkeraren aldetikan ere, ez da baka-bakaren esaten dezunarekin, baita ere izkeraekin. Nik jartzen dudan sinizgarritasunaren ezerak, nire otxopetxez litzateke dana izango, ez panu izkera bat, erdiaro lauso batekua edo izan daiteken, ezak izkera bat asmatu izan ez panu, etzun balioko ezak. Baina, ze planteatzen dezu horretan, hori asmatzen ari zerenean, zu ari zera denbora guztien etengabe pentsatzen irakurrelako sinistu behar du. Hau, irentxe egin behar du eta egin behar zaio, bai, bakit ez zutela horrela hitz egiten, baina berdin zait. Azkenian, literatura da litekeinaren laborategi bat. Orduan, hori ez da nerea, eta ez dut zertu, uzet burrukena dala. Eta apuntatu, bai. Burrukena dala, uzet. Eta litekenaren laboratorioa da. Eta orduan, bide horretatik, neri asko gustatzen zait Kebedoren, zerbat esaldi bat eta Kebedo, beste kontu askotan edo praktikoki gehienetan bezala, itzultzen dezunean, ez da Kebedo gelditzen, beste dizberdin bat. Eta ez da sinizgarritasunaz, eta literatura zari da, baina ezak kasetaritzaz ere balio du. Ari da bere Los Sueños liburuaren hango narrazio bateko bukaera da. Sueños son estos, bere kontakizun horiek, sueños son estos, que si se duerme vuecelencia sobre ellos, verá que por ver las cosas como las veo, las esperará como las digo. Eta orduan kasetaritzaren ere da, por ver las cosas como las veo,
las esperará como las digo, porque usted confía en mí. Porque no lo has visto. Sí, sí, sí. Y tú, ¿vale? ¿Qué has con él? Y tú negozo su virtud, baina Donostiko marko parerik ez duen markoaz gozatzeko hastier eman beharko dio. Bueno, badaukazu galderarik? Komentariorik? Badau, kanadarik dena Suizen zarkazetaria idazle eta zidigileaz Egezko eta zuen horretu Eta batek historia kontatzeko orduan Errian, gure herrian gertatu den zuzak kontatzeko orduan Gatazka politikoan ez dakitzen, diten dugu reportapa Nigo, eta zun, eguneko eguna benetan ez abartu, zailo nartzen nigo lizentzia, itera nigo, persoan batzu, esmatu. Hori di joanean, literatura onartzen zailo arkaizkan horren liburaren kasu, arkauza batzu, badira, benetazkoak eta eskatzu dira, behak hartzen ditu lizentzia batzu, eta hori zinera bat denean, lizentziak gari handia odiraz. Horma da horrela balidade bat, abiatzen gara kasetariaren eguneko egiazko eta zuen. Zinibok ezin du lasapa gauden portatzen batean personak ezin ditu asmatu. Eta gertatu entzineko zak ezin ditu zinibok ekartu goz, zuzen esango niko egin zurra esaten edo. Zinibok berakiko hori novela bat, horri buruz, hartuko dituzko lizentzia batzuk, personak batzuk, sortzeko edo, moldatzeko edo. Ondo bat ozkiolako narratiolako eta zinen horretik ondekko daz digarri zeiten Lasarpagoan historia Lasarpagoan pelikulan ontzate baten da egibiek asmatzea egibo irinen aurratu laguntzaria intzutela bomba batek kertatu etzen, eh? Zorbado karatoli edo idu Egin zure kasuan zure novela zinera lagunakotuan Amasek realitatez, hartu zenitu lizentzia batzuk liburan etzen denak? Ez dago bat ere. Gertatzen dena da, amasek egin nahi da dagoen baka-bakara da, anedota. Anedota da, eta anedota hori da gertatu zen bezala, hori guztiz. Ba, nola izenik eta zehatzureztan ematen, eta bar. Eta orduan anedota hortan, urtainena eta nola hiltzen, saltuak emanaz eta bar. Nik txikitan, gazetan etxean entzun da, historio hori eta bueltazko eman nion, eta ez nuen idatzi liburu hori ikuspuntu batekin azmatu nuen arte, zer nik ez nuen fanfarroi baten historio batek kontatu nahi. Edo bintzat ez hola bezak eta gero gertatzen den tragediari buruz. Eta alako batean, Cesare Paveseri esker, lortzen dudan arte perspektiba aldatzea, bere reflexio batean bizitza lanbiden agertzen da baten, eta liburuan jasota dagoena, gainera, perspektiba, ui, eta honen atzean dagoen emaztea zuen, eta nik idatzen nuenean emaztea bizitzen, eta orduan, zak, nola eraman notuzun, da nia zinitzen fikzio egiten noski, gora bera horri buruz noski, urtainen familia zenik, eta zehaztore esan gabe, eta ja, habilidad libre hortikan aurrera. Handikan amar bat urtera edo, esan liburu bat publikatu eta gero pelikula ere eginda gero joan zan ikasle bat eta kritika literario bintzuna bere garaian gurutzalda bat dutugu eta oran magisteritza eskolan dagoen eta bat lan bat egitera eta amazik egin edan ezagutatu zuen eta ni sekula zantan hausartuko ez nintzakeena egin zuen berak eta joan zan alargunaren gana elkarrezketa bat egitea, eta liburuaz, eta pelikulaz, eta zakizetagakizetan, eta nire artean, boh! Entzuna bat nuen, olakoa zen emakumea eta bat, eta hor duan joaten da gurutze, eta zen zaio, liburuaz da, bai, pelikula ikusi den duen, da, ez dakizet, eta olako zelta, boh, no, baina hori gure zenaga zenak egintzen duen zitunekin, ba, ez errez, utzak. Ba, bueno, hori eta bada, baina, Ezer, bitarteko bakoitza ditu gora bera oso desberdinak. Adibidez, amazik jena edan ezen pelikula egiterako garaian, nigo soso garbitzen neukan zein zan taberna, zein izan behartzen taberna, zerak saltoak eta egiteko. Nik etxean irudikatu nuelako idazterakoen estena hori han.
Zara osko tabernet bat, baina itxita da ona, Mamis, ikizautu aluan, unbetan, ez aspaldi itxita. Mamis tabernet. Eta orduan, bueno, ja prestatuta, gidoia eginda, ja preparatuta, eta ja lokalizazioak eta egiten hasi ginenean, joan itzan produktorearekin, zerak, bueno, ba, tabernetako, eta nik esan nien gainera. Bueno, zerak, ja taberna oso egokia badaukat hortarako, eta bueno, ja ba genitun lehenagoko lanak, eta azkeneak utzi genu taberna ikustarena. Eta joan ginen, eta atea zabaltze gutxarekin, neu konturatu nintzen, eharri indek. Ze, klaro, tabernaren erdi-erdian zegoen, burnizko zutabez zer bat, lodi bat, eta nik novela bat idazteko ez nuen hori behar. Eta panoramikak egin ditzaken, panoramikak eta plano ezak luzeak egin ditzaken, eta bar, nire novelan nahi bezala, baina gero kamarakin ez, etxeak dota beharko nuen bera, posteak endu beharko nuen handikan ez. Eta orduan baditu elementu horrelako elementuak sinesgarritasunaren aldetik eta zaindu beharrekoak, baina gainerakoan segun zer zertan kontatu nahi dizuna. Bengetatu oso oso labur, kontatu duko dut, eskatu zidaten urtea dira El País semanaretik reportaje bat, eta oso guztua utzi ninduen reportajea bakarra egin idatzi nuena. Han, goatuko aiz Martxelo, hemen jende gazte asko ikustu eta beste batzuk ere goatuko dira, Pasaian izan zen tragedia bat, Gabonak inguruan, Gabona bezperetan edo, Marero ezabat, izeneko ontzi bat, ondoatu zen, lehatzetara joan da, ba hor, La Rochelle parera edo, eta sekulako ekaitz bat jo zuen, anuntziatuta zeuen, iragarrita zeuen ekaitza, baina latemozitzen hauek irten egin ziren, asko ziren galegoak eta baten bat portugesa, baina trintxerpen bizi ziren adanak, eta dana tripulazio guztia galdu zen, eta gorpuak etzien agerturekin. Gero handikan hilebetera edo hasi zen gorpu, ez ziren dana jaso baina. Kasua da nik egin nuen reportaria, eta hitz egin nuen, joan Pasaira, eta hitz egin nuen bi edo hiru personekin, tartean patroiarekin, patroiak biziren eta nahi bat joan zen, eta hua hil zen, eta beste etxean geratu zen, etxean edo, nola baita esango nuke, kontuak eta ematen zituna, edo, nahuzilea nahi dezuna, eta hua lehoren, da ark eta beste familiartekoren batek eta emandako testigantzekin, osatu nuen perfilia personari erena, eta bat, eta non imaginatu egin nuen azkeneko orduak zen nolakoak izan dut ziren, ahi zirenean eta bat. Eta orduan pentsatzen gainera denbora guztian hauen familiartekoak erreportaje hau irakurreko balute nolabait opari eder bat izan dutela. Osea, hori neukan buruan, pentsatzen konsiderazio. Eta hor duan, nolabait modurik ez testuan, baina bai edukian, nolabait ez dago, modurik entraina bai behar. Ba non sekulako, zerak kalapita sortu zuten familiartekoek, hildako batzuen familiartekoek, zerak eta El Paisen hori zeratu zuten. Eta El Paisek esan zidaten oso azerrez zeudela familiartekoek, ze nik nola jakin nuen, eta oia, eta klaro, kasetaritzak ekin gaude, nola jakin nuen nik informazio guzti hori, azken orduetako informazio guzti hori, guraso aietako, familiarteko aietako batzuk, ez ziren, ohartu, ba, bigarren parte horretan, bueno, da, reportajean, ba, zegoela komponente nolabait, rekreatzaile bat, alegia birsortzaile bat edo imaginatzaile bat, imaginatzen duena ze gertatu zaien. Eta bakoitzari bere nortasun, nik ez hautzen duen arabera, nortasun eta tartien bat zegoen bat, semearen zat zapatele batzuk erosi zituena justu bezperan, eta bueno, horrelako.
Eta orduan nik horietanak nola jakin nituen eta klar, zan jende eskolatu gabea edo justu eskolatua, eta bat, eta bere ala ohartu nintzen. Elpaixako esan zidaten, lasai, ondo zegoela eta eskolatuko eta ez nik nizorretan nengoela, jende horrekin da joan nengo nintzela jakinaren gainean, joate gutxa, ba oso de... zer izango lasgarria egin musitzei dela. Eta lasik etatu zuen, bi ordu genituen, hasieran oso haserre eta azkenean bezarkada bat emanez bukatu genuen. Baina inoiz izan dudan irakaspen handiena zerak, kazetaritzari buruzko izan da esperientzia hori. Ze nik ez daukaz zertan, suposatu beharrik, hori irakurriko duen guztu-guztiak nire trepetak dituela ulertzeko. Eta gutxeago olako batean, olako kontu batean, ez? Eta ja horre sortzen ditu, ja mugak nun gutxura bera, ba, jokuzelaia, ez? Jokuzelaia noraino iritsi daiteke. Erreportajea hona zen. Txugulo. Erreportajea hona zen. Ituna... Baina, ezak, izena, marero izena jarri, kendu, lokalizazioa kendu, eta kolokatu izan manu, beste edo zein, ba, zerak kadizaldea bota bai izan manu itxasuntzi gura, eta jazta, zakegu, baina. Telebistan hori ez, errekreazioan dramatika jarritako potzen denak, da, da. Testuan dena tinta pixu berdina du. Baina familia hartekoei hain urbil izan da gainera, hain urbil izan da gainera, errekreazioan jartzen bali maiz gure, ez da eski. Gaur egon badago, literaturan ari da zabaltzen, autofikzioaren bidetik da, ari da zabaltzen genero bat Usbet eta konpainiak asko egiten dute, eta euskeraz ere egiten da. Novela bat idatziz, zati, kazetaritza zati handi batekin, personaia historiko errealekin, datu pilo batekin, eta gero zatiak asmatu, eman dezagun. Jartzen dut, Agirre lehendakaria, novela, argitaratutako novela bat ikus egin zen. Eman dezagun Agirre lehendakaria eta Telesforo Montzon ez dakin hon. Egon ziren lan egia da, eta gero asmatzen dut bigarren partea, elkarrizketa bat. Eta horrela novela guztia adibidez. Ez novela guztia Agirre lehendakaria ikus, edo bai. Baina, orduan, zati bat oso kazetariena eta beste asmatuen, non bukatzen da. Hain nintzen pesatzen, berriela bukatzen dut, urrengo urteko ikastarorako. Zenbat aldiz, kazetaritza ez dien generoek ere, euskaraz batez ere, egin duten kazetariena, zenbat aldiz bertsolariek egin dute kazetaritza, zenbat aldiz nobelistek egin dute, gauratzen du Ramosa Izar Vitoriak Asabazarren baratzi gertzi zuenean, Aranaren, Sabino Aranaren korpua, tokiz aldatu zuten korpu, illa esan behar da bi aldiz esateko, korpua, illa zegoena, aldatu zuten tokiz, eta berak novela batean kontatu zuten datu errealak, dokumentu errealak zerreskatatuta, ezbait, novelak ere egin dukaz daiz, eta zenbat aldiz bertsolariek, Kubako gerraz oraindik ere, bertsolariak dira oraindik ere, bideo oso bat, gero kriba egin beharko da, ez ez dut, ja, zenbat aldiz, bueno, nahi gauzu zerbait irantzi, irantzi, eh? Bota dut eta... Eskerrik asko pazientziagatik, espero asko ikasi izana, nik asko ikasi dut, eta gozatu dut. Uste dut egia zero esan duan agoizeko lehen dabeizeko orduan gozatuko genuela eurak entzuten eta gozatuko genuela haiek entzuten, eta uste dut ala izan dela. Hemen ikusten dakoan, hitz egin beraietaz ongi eta ez esan abria, ha sido muy bueno, esan oso hona izan da, oso hona izan da, kazetari honek bezala. Azken hitza eman egin oke, Martxelo Tamendiri, azken hitz batzuk egin ditzen, izteko bi egun edera hauek. Bueno, akarrak eskerrak batea berria izenean, berri eskolan izenean atzotako parte hartu dute izlariei, eta baita ere moderatzaileei, eta bigarren ondoren baitu borratorako da. Gatorrotean ikusiko dugu elkarren berri.